ibilek, ibilgailu elektriko eta hibrido entxufagarria, entxufa daitekeen hibridoak, car sharing bat da, ez? Eta azkenean da, alkiler bat, ba, ordu bat edo gehiago hartu dezakezuna. Urtero gutxi, kilometro gutxi egiten duen pertsona batek. Aurreztu dezakezula eta gero ba abantala medioambientala, ze azkenean ibigailu hauek elektrizitatea erabiltzen dut eta elektrizitatea asko merkeagoa eta gero arazo medioambientalagatik ba hobeto da.